Azkenengo tarte honi hasiera emateko errepikatu nahiko nituzke, aurkeztu nahiko nituzke berriro parte hartzaileak. Eneritz Garro bezitik, Igora edo Gurrutxaga EHUko parte hartuz ikerketa taldetik eta Maialen Gago Fruniz edo Fruniz. Fruniz, guka Bilboko Euskaltzalen plaza askego kidea. Aurretik, beste esperientzia praktiko bat aritu gara batez ere, oraingoan hemengo Bilboko esperientzia bat ekarri nahi izan dizuegu. Euskara erdigunean jartzen duen eragile batena eta Bilbon Euskaldunon egoera hobetzeko lan egiten duen azken finean. Teoria, ikerketez eta esperientzia praktikoez aritu gara goizean zehar eta oraingoan jardunaldiaren izenburuari heltzeko unea heldu da, ez? Milaka aktibatuko bagina, zertarako gai izango ginateken. Gaurko jardunaldia aktibazio sozialaren markoan kokatu dugu. Izan ere, Euskarak eta herri honek behar duen jauzi hori eman ahal izateko, uste dugu gizarte aktibazioa ezinbestekoa dela. Hori dela eta, Taupa Euskaltzaren mugimenduaren oinarrian gizarte aktibazioa kokatu dugu. Herritar gehiagoren gana heltzeko helburuarekin eta aurrera pausu berriak irudikatzeko eta emateko helburuarekin ere. Azkenengo tarte honetan, Tauparen proposamenaren gainean arituko gara. Gizarte aktibazioaren betaurrekoak jarrita begiratu nahi diogu, ez? Taupak eskainiko digun horri. Horretarako, azteko nik 10-15 minutu hartuko ditut Tauparen proposamena mai gainean jartzeko eta geroan mai inguruari hasiera emango diogu. Taupa Euskaltzaren mugimenduak abenduaren 14an eman zituen lehendabiziko pausuak. Baina, ibilbide luzea du gure mugimenduak, ez? Abenduaren 14an aurkeztu genuen Taupa Euskaltzaren mugimendua, izena, iruditegia, norabide berria eta izana plazaratuz, ez? Berrikuntzetan edo aldaketetan sartuko gara pixka eta horrela xeago, baina komeni da aurretik aipatzea gaur egun Taupa Euskaltzaren mugimendua dena 1986tik okerez banago 2024 Euskaltzalen topagunea izan dela. Ez gara sartuko Euskaltzalen topagunearen ibilbide luze honetan egondako aldaketa askotan, baina bai komeni da gutxienez ezaugarri batzuk edo mugarri batzuk aipatzea, ez aurretik. Euskaltzalen topagunea Euskal Elkarteen Federazioa izan da. Hau da, 80. hamarkada inguruan eta hortik aurrera sortu izan diren Euskal Elkarteek sortu zuten Euskaltzalen topagunea. Eta betidanik hori dela eta ez, egitura horizontala edo behetik gorako egitura gutxienez praktikatzen saiatu izan gara. Naiz eta nazio mailako erakunde bat izan garen, Euskal Elkarteak izan dira topagunearen norabidea erabaki dutenak azken finean. Gurea, mugimendu osoarena, bai Tauparena noski eta elkarte guztiena, Euskararen erabilera eta euskaltzaletasuna sustatzea izan da batez ere, ez? Bestelako hainbat lan esparru alde batera utzi gabe. Horretarako beharrezko tresnak eta proiektuak sortzen aritu gara urte luze guztietan zehar, ez? Herritarrak ahalduntzeko, saretzeko eta hiztun aktibo bihurtzeko helburuarekin batez ere. Tokian tokiko errealitateari erantzuten saiatu gara. Hori delako azken finean mugimendu honen muina, ez? Euskal Elkarteak tokian tokiko errealitateari erantzuteko sortzen diren horiek. Ibilbide luze honetan ere nazio mailako proiektuak martxan jarri ditugu. Beti ere, lurraldetasuna eta tokikotasuna zaintzen saiatuz gutxienez. Azkenengo urteetan, bai egia da, nazio mailan zabaldu ditugun ekimenek indarra hartu dutela, ez? Esaterako, gau beltza bezalakoak badaude, mintza praktika egitasunak nola ez, eta, euskaraldia bera ez. Bakoitzak fokoa leku desberdinetan jartzen duen arren, azken finean, helburu amankomun bati erantzuten dio guzti honek, ez? Hau da, saretzea, aktibatzea, herritarrak hiztun aktibo bilakatzea, eta erabilera eta euskaltzaletasuna sustatzea azken finean. Abenduaren 14an, Euskaltzalen topagune izatetik Euskaltzalen mugimendu izatera igaro ginen. Eta, lehendabiziko aldaketa hori bera izango litzateke ez. Euskara Elkarteen Federazio izatetik Euskaltzalen mugimendu izatera emandako aldaketa hori. Hau da, herri batzuetan jarduetetik Euskal Herri osoan antolatzera salto egin dugu. Euskara Elkarteak mugimenduko muina izaten jarraituko dute. Eta Euskara Elkarteetan antolatuta ez dauden herritarrek mugimenduko kide izateko aukera dute orain ere ez. Aldaketa honekin, Euskararen alde zerbait egiteko prest dagoen edozein herritar mugimenduko kide bezala ez irudikatzen dugu. Bertan parte hartzeko gonbitea luzatuz noski. Bestalde, aipatu nahi dugu ere aldaketa honen atzean hausnarketa hainbat eta hainbat dakizue, gustatzen zaigun, dauela ez. Batera jauzi jendarte laborategia, gero taldeko gehiago Nafarroan, kasu honetan, eta kongresuak berak ez, leku bere eraman gaituzte. Eta diagnosia amankomun honen aurrean,
Erabileran jauzi bat eman nahi baldin badugu, taupak gutxienez bi bideetan sakontzeko beharra ikusi du. Batetik, aktibazioarena izango litzateke, ez? Aurrera pausu berriak irudikatzeko eta helburu berriak lortzeko bide bezala. Eta bestean, aldaketa honen erdigunean herrigintza eta komunitate egintza kokatzea izango litzateke. Euskararen ardatzean komunitate zabala bildu nahi baldin badugu, biltzeaz ari gara. Eta horretarako irekidura ariketa bat egitea ezinbestekoa da. Eta noski, kultura eta hizkuntza aniztasunari erantzutea. Egungo egoera honi erantzutea, ez? Euskararen ardatzean komunitate zabala bildu nahi baldin badugu, garrantzitsua da, oso garrantzitsua da, euskararen garapena eta komunitatearena elkarrekin sustatzea. Gaurkoan, hau pixka bat esan da ez, gaurkoan aktibazio sozialaren alorrean landuko gara gai honek bildu aikaitu ez, gaurkoan. Aktibazio sozialari buruz ari garenean, gizartean bizi dugun errealitate batean, edo gehiagotan, eragiteko asmoz, hau da, errealitate hori erabatzeko asmoz, abiatzen den antolakuntza prozesu bati buruz ari gara. Beste modu batean esan da, edo, komunitate bati eragiten dion egoera bat aldatzeko, helburuarekin antolatzea, aktibatzea azken finean. Gure kasuan, hobetu nahi dugun hori edo ez, hiztun komunitatearen egoera izango litzateke. Eta ez soilik gure burua hobetu nahi dugulako, hori ere badago noski. Batez ere, sinetsita gaudelako hiztun komunitatearen egoera hobetzeak gizarte osoan hobekuntza bat ekarriko duela. Aktibazioa lantzerako orduan, antolakuntza hori aurrera eramateko moduetan asmatzea da erronka nagusia ez. Eta hori da Taupa Euskaltzale mugimenduaren helburuetako eta erronketako bat. Jarraian, aktibazio sozialari buruz dugun ikuspegia partekatuko dugu zuekin. Batzuk guk landutakoak dira, beste batzuk beste leku batzuetan ikasidakoak eta gurera ekarritakoak, eta noski beste batzuk gaurko hitzartzeetan entzundakoak ere. Gure iritziz, herritarrei parte hartzeko aukera gehiago eta aukera desberdinak eskainiz gero, parte hartzeak gora egiten du. Esperientzia gutxienez, hala esan digu ez, bestela, behiratu ezagune Euskaraldia bezalako dinamika. Gainera, uste dugu ekarpen guztiak direla garrantzitsuak, eta gaina balioan jarri bar direla, maiakatu gabe, aldela. Ez baitakigu herritar bakoitzaren ekarpen horren atzean, zenbateko esfortzua dagoen ez. Horregatik, mugimenduko kide izateko modu desberdinak egon behar dira. Baina guztiak mugimenduko kide, hau ere aipatu behar dugu. Kide izateko modu berriak barneratzea zari gara, guzti honekin. Jendarte likidoa deiturikoak parte hartze sozialen eragin handia izan duela, ezin ukatu ez. Joera, likidotzera, jotzea edo den honetan, aipatu behar da ere, likidoak ontzi bat behar duela azken finean, ez? Ontzirik gabe, likidorik ez dagoelako, kontu zibili bergara honekin. Hau da, tokian toki falta diren egitura horiek, bete beharreko funtzioak beste modu batean ordezkatu behar bat badago, ez? Eta pixkat hori da Taupak eskaintzen duena, modu batean. Hemen igorri kasu, jende asko gauza gutxi egiten jarri behar dugu. Errazak, esfortzu gutxikoak, zalantzarik gabe. Baina, ezin dugu alde batera utzi ere, persona gutxi batzuek esfortzu handiarekin eman dituzten aurrera pausu horiek. Eta ez hain atzera begirakoak, ez? Hau da, adibide moduan, Iruinkokoa sortu zenetik, eman den aldaketa gure komunitatearen onurarako oso handia izan da, ez? Eta hori gutxiren artean, más o menos esango dugu, baina gutxiren artean esfortzu batekin, indako kontua izango litzateke. Aktibazio soziala mantentzeko, ez da beharrezkoa jendarte guztia uneoro aktibo mantentzea. Hau ere importantea da, ez? Baizik eta mugimendua egotea, mugimendua existitzea eta ikustea. Horretarako, jendarteko sektore desberdinentzako eskaintzak diseinatu behar dira, eskaini behar dira gauza desberdinak gizarteko profil desberdinak dituzten persona horientzako, bakoitzaren behar edo interesekin konektatzeko helburuarekin batez ere. Hemen motivazio eta interesetatik abiatzea, bada zeo zer importantea, ez? Beste kontutxo bat izango ditzateke, hau ere, garrantzitsua iruditzen zaiguna, eraginkorrak izatea ezinbestekoa da. Hau neurtu beharrekoa, baina eraginkorrak izatea garrantzitsua da. Euskaltzale askoren frustrazioa da, eskatu eta gutxi lortu izana ez, historikoki ikusten da, gure mugimenduan nola jarrera hau badagoen. Bestelako helburuak jarri behar dizkiogu egiten dugunari askotan.
Aldaketa txikiak diruditenak aldaketak dira, eta igual ez txikiak. Hau ere neurtu beharrekoa. DPPC eta aurrekorekin begiratzen ditugun, baina aldaketak importanteak dira. Batez ere, euskaltzalen komunitatearentzako lorpenak direnean. Tokian toki zein nazio mailan eragiten jarraitu behar dugu. Ezinbestekoa da, tokiko errealitate hori ezagutzea eta hortik eragitea. Eta gainera, egoera batzuk eraldatzeko biderik egokiena hause da, ez? Tokian tokitik, harremanetik, hurbiltasunetik eta guzti hau erdigunean jarrita. Nazio mailatik tokiko hauspotzeko proposamenak egin behar dira. Gainera, gaur egun eta gurean hain importantea den lurraldetasun hori zaintzen baldin badu, ez? Zaindu beharreko kontua da. Eta hain pixka amaitzeko, praktikan jartzeko kontutxo batzuk izenatu nahiko nituzke, ez? Lehendabizikoa izango litzateke, aktivismora edo aktibazio eskaintzari begira, aktivismo individualerako eskaintzak zabaldu behar ditu. Herritar bakoitzak bere kasa egin ditzakeen ekintzak dira hauek, ez azken finan. Aktivismo kolektiboa edo taldekoa zabaltzea ere. Gutxienez bi modatakoa dago hemen, bata, antolakuntza aktivismo kolektiboa bai, baina antolakuntza kolektiboa ere eskatzen duena, eta bestea, eskatzen ez duena. Eskatzen ez duen horrek esan nahi du, taupak bere gain hartzen duela, ez da hemen inork ez duela ez ere egiten hori ezinezkoa delako, ez azken finean. Kalean egiten direnak eta sarean egiten direnak uztartzen ikasi behar du. Sareak eragiteko bide, sare sozial digitalei buruz ari naiz kasu honetan, ez? Sareak eragiteko bide direla badakigu, erabili ditzagun gehiago, modu egokian aldela. Euskaliztunak ez direnei ekarpena egiteko bideak zabaldu behar dizkiogu ere. Erantzukizun partekatua, kostatu bezait, erantzukizun partekatua praktikatzea ere komeni kasu hauetan. Eta amaitzeko jarrera eraikitzaileari eutsi behar zaio. Aldarrikatu behar da, zalantzarik ez, eskatu behar da, zalantzarik ez, eraikitzeko edo hobetzeko proposamenak egiten diren bitartean. Honetan saiatuko gara gutxienez. Hau guztiak kudeatzeko plataforma bat eraiki dugu, taupamugimendua.eus webgunean zabalik dagoeneko, ez? Bertan, parte hartzeko prestutasuna duten horiek hala adierazteko bideak dituzte zabalik. Parte hartzeko modu horiek hasiera batean gutxienez 3 banatu ditugu, ez? Naiz eta honek aldaketak izango dituen, etorkizun batean. Informatuta egotea batetik, ahalduntzeko eta aktibatzeko aukera bestetik, eta mugimendua diruzua bestea ere. Noski ez da bakarra aukeratu behar, aldela guztietan baldin bagaude hobeki, baina fondoan dagoen ideia da herritar bakoitzak nahi eta alduen ekarpena egin ahal izateko bideak zabalik izatea. Hau importantea da. Eta horretarako eskaintza zabala izateak laguntzen du. Plataforman jasotzen ditugun izen emateen gaineko kudeak eta egitea da taupak proposatzen duena. Bakoitzaren ezaugarrien, interesen eta aukeren araberako eskaintzak sortzea helbidetuko digulako, ez azken finean, eta zabaltzeko aukerak ere emango dizkigulako. Hau da, gizarte segmentatu edo fragmentatu bat daukagu aurrean, goazen horri heltzera. Honek ez du esan nahi bakarrik kontu sektorialak egingo ditugunik, badakigu batasun handi bat ere behar dugula eta hori garrantzitsua dela. Orduan jarraituko dugu halako eskaintzak ere egiten, ez? Euskaltzale ororentzako eskaintza horiek egiten. Baina egia da, jendarkarekin konektatzea beharrezkoa dela. Eta konektatzeko normalean ukitzen gaituen horrek mugitzen gaitu, esaten da, ez? Orduan ukitzen gaituen hori bakoitzak modu batetik, leku batetik edo bestetik heltzen dio. Gurasoek haien seme alaben egoerarekin, adibidez, kirolariek haien eremuarekin, gazte kontuekin, ziurrenik, kulturarloko sortzaile, kultur transmisio eta sorkuntzatik, adibide batzuk botatzearren. Beraz, horri erantzuteko helburuarekin sortzen dugu plataforma hau, ez? Euskararen alde zerbait egin nahi duen horrek eragiteko erreferentzia bat izan dezan. Eta eskaintzak jasotzeko eta egiteko espazio bihurtu dadin euskaltzale guztientzat. Hau dena kontatuta, mai ingurari hasiera emango diogu, eta ni isiliko naiz tartetxo batez, zuen emango dizuet hitza. Horretarako, lehendabiziko galdera bat luzatu nahi dizuet, guztiek erantzuteko, eta errondan edo nahi duzuen moduan, zuen artean ere erantzuteko aukera izango duzue. Milaka aktibatuko bagina zertarako gai izango ginateke eta izenburua, baina honen aurretik bai egia da beste galdera bati erantzun beharko diogula, ez? Milaka aktibatzeko zer egin dezakegu? Zeinak izan daitezke milaka aktibatzeko gakoak? Es así. Kaixo eguerdion eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Esan bezala Maialen naiz eta gukaren izenean edo ordezkaritzan nator.
Lehenengo galderari erantzuteko. Hasteko igual, nik uste dut gukaren ikuspegitik aitortu behar dugu, guk ez dugula jo milaka aktibatzeko saiakera egitera, baizik eta identifikatzen genituen, igual Bilbon, 100 aktibatu horiek ordenatzera. Osea, egiten dugun analizia da, euskararen aldeko pila bat egitasmo daudela Bilbon, direla, adibidez, euskara elkarteak, berbal laguntaldeak, euskaltegiak, gaueko eskolak, baina gero ere euskara ardatz duten eta bestelako inkietudeak dituzten beste hainbat mugimendu, zeineri ere bai ematen diegun euskararen aldeko balio oso potentea izan daitezkenak, kulturguneak, bertsolaritza, isialitaldeak eta bar, baina gazte mugimenduak, mugimendu feminista, jai batzordeak, Bilbon adibidez, 30 jai batzorde inguru daude, eta ez nuke esango, inorrez dagoenik euskararen kontra. Euskararen alde daudela esango dute, gero beste gauza da nola egiten den euskararen aldez. Orduan hori guztia ordenatzeko eta eraginkortzeko ambizioarekin sortzen daguka. Hori esan da, eta galdera itzulita, zinitzen daitezke milak aktibatzeko gakoak erantzun dut guztiz intuiziotik eta laugako nator partekatzera balioagarriak direlakoan eta asko zuk aipatu dituzu bestera batera du. Lehenengo esango nuke gauzak, baldintzak egoera aldatzen ari garenaren sinesmena behar dela, ziurtasun bat egiten dugun horrek eraldaketarako balio duela eta hau justifikatzeko edo, niretzako bastante adierazgarria da, proiektuak sortzen direnean, sorrera horretan zenbat jente bildu daiteken, eta gero, denborak aurrera egin ahala, nola doan lehuntzen, ez? Orduan, jarraipen horreri ere, adibidez, ikasturte hasieran plangintzak, ez dakit, nos creemos los putos amos, aldatuko dugu herria, eta gero kostatzen du, ez? Orduan, beste barik, egiten dugun gauza bakoitzari potentzial ahliketan diena ateratzea, nik uste ere, beldurrik ez izatea sortzen den gauza bat desagertuko dela pentsatzea, utziko dituelako, espero dugu, oinarri batzuk, edo, zoru bat aurrera egiteko. Orduan, lehenengo ideia ezela hori, egiten dugunak eraldaketarako balio duenaren sinismena. Bigarrena ere, aipatu duzue, pertenentzia sentimenduarena, nik uste dut proiektuaren bueltako kideek sentitu behar dutela, bere alea jartzen ari direla eta gehiago edo gutxiago egin, urrunago hurbilago egon horren parte direla. Beraz, lotzen dut ere hirugarren ideiarekin dela parte hartzeko formetan asmatzea eta ere errepikatu duzue. Hitz egiten da militantzia ereduak aldatu dira, nik ez dakit hori, analizi temporal hori ez dakit egiten, ez dakit, gaztean ez, baina hau ez da nire, ikerketek diote, eta zuk esan duzu esperientziek ere, informazioa eskura izateak eta parte hartzerako bideak emateak ekarpena egiten diola proiektuari berari. Eta orduan, bizitza gora beratsuak diren bezala, militantzia sasoiak ere gora beratsuak izango dira dela zaintza, dela guraso zarela, dela beste militantzia esparru batean zabiltzala, arraroa izango da espazio batean, kezka intersekzional batek zeharkatzen gaitu gehien hori, euskaltzaleagoa gara, eta euskaltzale bezala gara, feminista gara, gaude auzoan errotuta eta nahi dugu, komunidadeak ere bai eraiki, eta, pila bat faktorek eragingo dute, momentu batean indartsuago egon alizatea espazio horretan, eta beste batean ez. Orduan, behar da, batetik hori onartzea, eta ez da erreza, uste dut, onartzea bera, eta bestetik diseinatzea hori posible egitea. Nik uste dut adibidez Bilgune feministak asmatu duela honetan. Ez dakit da detalle, baina funtzionatzen di. Eta azkena, azken puntua, jendearen emozioekin bat egitearena. Nire ustez ez du balio zoik proiektu horretan dabiltzan pertsonek laukatuk edo ez dakizen batek arrazoia izatea, ez badu gero horrek konektatuko ingurukoen emozioekin. Adibidez, taberna batean 20 urte lanean daramatzan pertsona batek euskara zahartatzen ez jakitea, astakeria bat da, gu guztion iritzitan seguro, baina ez da status quo, ez dakit, ez da horrela bizi. Orduan, bide hori egiteko ere bai, aintzat hartza.
Azteko hori. Bueno, zeintzuk izan aldire aktibatzeko gakoak. Hemen barrutik ateratzen zaidana da zeiker galdera interesantea. Ez daukat erantzunik. Iruditzen zait, eta hartuko dut militantziaren hitza, eta ekarriko dut esperientzia bat, guk abiatzen dugu, lehen kontatu dugun bigarren fase hori, Oiana Bartraren bertso batekin, zeinetan egiten duen militantziaren aldeko, ezagutuko duzu asko, egin zuen militantziaren aldeko aldarri bat. Eta irakasle iruditzen zitzaigun, horrekin ez, eta ikasleak galdetuta, eta zuizek deitzen dizu arreta, eta militantziak, eta militantzia ze zentzutan da, ez zaigu gustatzen hitza, eta esaten duzu, bale, oso ondo. Zer dago horren atzean, ez? Zer dago militantzia, ez? Guretzako militante izatea, militante, ez? Ia niretzat hitz neutro, nire bizitzen ia neutro den hitz horretan, zerbaitek mugitzen ditu. Eta nire hori interesatzen zaide, zer mugitzen zaituzte? Ze gako horiek ez baditu gulertzen, zergatik momentu baten batzuoi, eta izan daiteke batzuok generazionala edo batzuok taldeetakoa beste batzuengan ze hori hartzun egiten duten, ulertze horret, ez dakit nik badokator, ulertzeko beharra, gakoetara iristeko. Ulertzeko beharra zergatik, batzuk bai beste batzuk ez, zergatik nire kasuan gazte batzuk sartzen dira beste batzuk, orduan, ez daukat gakorik, gehiago daukat gakoak arakatzeko interesa. Iruditzen zait oso galdera interesantea, baina momentuz ikerketa galderan dagoena. Bueno, gu daukagu master bat horretarako 20 urte bete zuena orain dela gutxi eta oraindik ez daukagu erantzunik, osea que bueno, a ver, nire ustez aipatutako ideia batzuk. Lehenik eta behin erreza da esatea, eta badirudi olako senyoro baten predizioa dena, baina nik uste dut ikuspegi estrategikoa behar da. Nik iparraldeko realitatea pizkat jarraitu dut, eta iparralden ez dute egin gauzak improvisatzen. Alda mugimendua sortu zenean, haiek ez ekiten zertaz joango zen mugimendu hori. Badakizue, alda dela, orain etxe bizitzaren berekin lotutako borroka oso potente bat aurrera ematen duen mugimendua, 2 urteetan edo 3 urteetan 1000 aktivista lortu ditu, Airbnb beren kontrako borroka sutsua eta gainera irabazi dute, eta baita ere, daude antolatuta 10 herrietan, baina hori sortu zenean ideia bat zen. Txaleko horien garaian ikusi zuten jendea azerretuta zegoela eta internazionala eta marsellesa abesten zuten, baina horrela, erdi izkututak. Eta esan zuten, hemen badago grina, hemen badago gauzak egiteko gogoa, baina ez dago nor, eta zer, eta nola bideratu. Eta hasi ziren galdetzen Ipar Euskal Herriko jendeari, zein zen berentzat, gairik importanteena, 6 hilabete egon ziren, gai hori bilatzen, eta aurkitu zuten, etxe bizitza. Orduan, esan nahi dena da, lehenik eta behin ikuspegi estrategikoa behar dela. Esan nahi dut, gauzak ez improvisatzeko ikuspegi estrategikoa. Noraino heldu, zeintzuk dira gizarteak mobilizatu aldituen gakoak, eta hortik jorratu. Bigarrena, estrategia hori egiterakoan truko bat da infernuko auspoaren dinamika. Haizea ateratzeko, musika ateratzeko haizea hartu behar duzu. Orduan, dinamikak
guk parte hartu zen beti izaten dugu girela, ireki eta itzi, ireki eta itzi, ireki eta itzi. Ireki, esate baterako, zeintzuk izan daitezken ausenteak. Eta itzi, ausentzia mota identifikatu, guztiekin ezin dugu jokatu. Orduan, estrategikoki zeintzuk izan daitezke aktibatu alditugun ausentzia mota talde horiek. Zaintzan dauden aita eta amak. Ondo, pues venga, ara, zuzenean. Edo zaintzan dauden pertsonak. Edo dena delakoa, baina ireki eta gero itzi. Ausentzia mota desberdinak maigainean jarri, ausentzia mota horiek ustartu, identifikatu, lotu. Eragileekin, ezueke Bilbon izandako, esate baterako, ireki zeintzuk daude itzi. Zer egin aldu horrekin. Eta gaiak eta bar. Gero, nik uste dut beharrezkoak direla markoak. Marko bat zer da? Kuadro bat ikusteko daukazu marko bat. Kuadro badauka bukaera bat. Izango da handiago, txikiago, baina marko bat dauka. Orduan, beharrezkoak dira markoak. Eta marko horiek irudikatzen dituzten irudiak. Zein da korrikaren markoa, zein da euskaraldian markoa, eta zein da korrikaren irudia, eta zein da euskaraldien irudiak. Zeintzuk dira. Orduan, estrategikoki baita ere identifikatu markoak eta irudiak. Make America Great Again. Eta irudia. Tipo bat, gorra batekin. Diruna den tipo bat, langile bat izango balitz gorra batekin. Hori da, markoa eta irudia. Gu berdin. Eta gero, aipatutako truko batzuk, jende gutxi gauza askotan kontuan hartuta, egon behar direla, eta zaindu, eta babestu behar direla, baita ere askotan dauden pertsona, asko. Eta gero, asko gustatu zaidan gauza bat, likidotasunarekin jokatu, baina ontzi bat jarri. Ontzi bat zer esan nahi du, likidotasun horrekin agian malgutasun gehiago lortzen dugu, agian militantzia, aktivismo eta merrentaren arteko bideak aurkitu alditugu, baina likidotasunetik oso errez da pasatzera gaziotasunera. Eta gaziotasun horrekin ez du ezerekingo. Eredu gogorrak, agian herrietan oinarritutako edo herri elkarteetan oinarritutako ereduak ondo zaindu, baina baita ere eredu berriak, baina ez eredu gaziosoak. Eta horretarako behar dira auntziak, behar dira militanteak, behar dira korredoreak, eta behar dira baita ere baliabide teknikoak eta materialak. Eta hori, Bueno, eskerrik asko Juei. Egia da galdera zaila dela, oso erresa da galdera botatzea eta guztio gabiltza hemen gako horien bila. Maialen, askotan entzun dut Bilbon gertatzen denak Euskal Herri osoan eragina duela. Egia esan da, antzekotasun handiak ikusi daitezke ez Bilboko eta Euskal Herriko errealitateari begiratzen baldin badiogu. Bilbo aniztasun handiko hiria da, mugimendu sozial indartsuak dituena, modu propio eta berezituan antolatzen dena, batez ere ez. Bilboko konpartsak izan daitezke horren adibide bat, eta auzoetan egoten diren mugimendu desberdinak. Auzoetatik sortuta dira batzuk, beste konpartsei dagokionez, ez? Auzoetatik sortutako batzuk badaude, beste batzuk egoera zehatzei erantzuteko sortzen direnak edo. Baina, urteko zita handiena elkarrekin, modu adostu eta koordinatuan, eta toki fisiko berean antolatzen dute, ez? Esango genuke. Modu zentralizatu batean, esan daiteke. Zentzu batean gutxienez. Bestalde, auzoetan mugimendua dago. Gazte asanbladak, espazio autogestionatuak, euskara taldeak, baita konpartsak auzoari erantzuten diotenak ere, ez? Auzoen errealitateari erantzuten diote urtean zehar, eta horretara egokitzen dira batez ere. Eta Bilbon gertatzen dena, zaila da ulertzea ez baldin badiogu bikotasun honi begiratzen, ez? Bilbo orokorra edo Bilbo zentrala eta auzoak edo hola dituko dugu gaur. Hau guztiagatik ere ezin daukatu azken finean Bilbo izan daitekela ez Euskal Herriarentzako laborategi interesgarri bat modu batean edo bestean antzekotasun desberdina dituelako, ez? Guka Bilboko Euskaltzalen plaza askea gizarteratu zen duten iazko ekainean,
hainbat eta hainbat herritarrekin aurrera eramandako prozesuaren emaitza da guka. Azken finean, euskaltzaleen aktibazio eta alduntze prozesu bat izan da. Honekin lotutako hiru galdera botako dizkizut elkarrekin erantzutera gonbidatzen zaitut ere. Zer ikasi duzu euskaltzaleen aktibazio prozesu horretan zehar, edo nola lortu duzue Bilboko herritarrak euskararen bueltan biltzean? Eta bestalde, Bilboko errealitate dikotomiko edo, biko errealitate hori ez, auzoak Bilbo orokorra, kontuan izanik, prozesu horretatik zer uste duzutela aplikagarria taupan, tokiko errealitateak eta nazio mailako proposamenak uztartu nahi ditugunean? Vale, lehen esan dago, abia puntua gukarena bastean, analizia zen jende asko zegoela gauza asko egiten, eta euskararen alde ere bai, eta bideat jartzarren bildu ditut abenduaren 3 batean Bilbon gertatzen direnak, eta dira hau bai direla datu errealak, egin ditut deialdien jasoketak, bale? Bertso afariaz espikatun, euskal dantzak deustun, piztu euskara zure argia behar dugu elkarrateratzea indautxun, erraldoiak eta aurrentzako tailerrak zanin, etorginak eta euskara abiran, euskarak 365 egun eskoletan, euskaldegiek ere eukiko zuten bere egun propioa, aurrak eskolara baserritarrez jantzitak, kale mosketa bat santutxun, aktibazioa egon badago. Orduan, kontua zen, edo da, jarraitzen dizaten, obviamente, nola egin, egitasmo hori guztiek ideia antzeko bat transmititzera heldu daitezen, edo eta, euskarak bizi duen geldotze aro hori gainditzeko fase batean sartu gaitezen, ez? Orduan egin genuena da, bildu ginen, jo genuen 120 aurreko ikasturtan zehar, 120 euskaltzaleren gana, azkenan 75 hartu zuten parte 6 saioko hausnarketa fase batean, eta hor saiatu ginen erantzun aman komunak eraikitzen, gai batzuen inguruan zela. Mugimendu euskaltzale bate eraikitzeko zein den hortzimuga, zein den helburu hurbilagoa, zein den gure euskararen aldeko diskurtsoa, eta zelakoak izan behar zuen praktika, gutxi gora bera. Eta hau Gazte Euskaltzaleen Sareari hartu genion, baina Gazte Euskaltzaleen Sareak problematizatzen duen gurpil zoro hori apurtzeko edo zulatzeko estrategia bat abiatzez. Gurpil zoroa da euskeraz egiteko estresa bizi dugu, ez daukagu estres horri aurre egiteko politizazio edo baliabide nahikorik, beraz euskeraz egiteko desira bajatzen zaigu, eta gurpil zoro horretan galera gantzoaz, ez? Orduan, gurpil zoro hori gelditzeko behar genuela bi norabidetan lan egingo zuen praktika bat. Bata, aldarrikatzailea dituguna dela diskurtsoak, ideiak, ideien borroka bat egitea, eta bestea, eratzailea dituguna dela espazioak euskalduntzeko lana ere egitea, dela berriak sortuz, erderaz direnak baina balintza daudenak euskaratzeko euskaratuz, edo bi norabide horietan lan egitea. Eta auzoen eta Bilboren logika hori, oso simplea esaldutan esango nuke, simplifikatzeko eskemak. Bilbo mailan plangintza politikoak egin aldirela eta auzo mailan komunitateak eraiki. Gero horrek ditu bere, orduan, hau ez den dut, ez dudalako uste, deustu batean balio duen estrategiak ez duenik balio abusun. Beste gauza da, igual momentu batean deustun badudela baldintza organizatiboak hori aurrera eramateko eta abusunez edo alderantziz. Orduan, printzipioz, Bilbo mailako estrategia eta auzoetan komunitateak eraiki, zen milak aktibatzera bagoaz, auzo guztietan egon behar direla delako milak, ez? Hori da. Eta, claro, gerta daiteke ere bai, hori auzo batean badaudela baldintzak estrategia bat garatzeko, diseinatzeko da aurrera eramateko, eta hori estrapolablea izatea beste auzo batera. Orduan, Bilbok betetzen duen funtzioa da proiektua estrapolatu, esango dugu, ez? Azaltzen ez, gutxi gorera. Ez dela bakarrik Bilbokok pentsatzen dute auzokoek komunitateak ere egitzen dituzte, auzoetan ere bai, hausnartzen da, plangintzak egiten dira, eta diseinu arrakastatsuak Bilboko beste espazio batzuetara mugitzen saiatzen gara. Orduan, hori uste dut estrapolablea izan, kontuan izan da, 3 eremu administratibo ditugula, oso egoera ezberdinak Euskal Herria osoan zehar, izan daite,
kopiatzearen, gauza arrakastatxoak kopiatzearen estrategia beti ondo, uste dut. Orduan, eta ere aitortzea gehiago gaudela nazio mailako egitasmoez ikastetik, guk ezer irakastetik baina bueno, nik hori ekarpena egingo nioke, tokian toki nazio maila logikari. Bai, eskerrik asko. Eneritz, hau zuretzako. Unibertsitateetan dagoen jakintza gizartearen esku jartzea, garrantzitsua da edo garrantzitsua iruditzen zait, ez? Hori da, edo izan beharko luke akademiaren funtzioetako bat. Jakintza sortu eta partekatzea akademia mundutik kanpo, ez? Horretarako bideak asmatzea erronketako bat da. Kodigoak, hizkuntza berdina hitz egiten dugu, baina igual ez guztiz, interesa piztu, halako hainbat, ez? Bestetik, belaunaldi aldaketaren kezka somatzen da gure mugimenduan. Ez bakarri gurean ziurrenik, baina gure mugimenduan askotan komunikatzen den kontu bat da, ez? Non daude gazteak? Galderari erantzuteko beharrarekin aurkitu dugu gure burua askotan, eta erantzunetako bat aurreratu dezakegu gutxienez, gazteak gazteen kontuetan ari dira, hau fijo, baina badaude. Ez gara honetan sartuko askorako ematen duen arren, baina zalantzarik gabe, bai gazte asko unibertsitateetan daude. Zuri ere, galdera, bikoitza, hirukoitza edo egingo dizut, batetik. Unibertsitateak zein aukera ematen ditu gazteen aktibaziorako, hau landu duzu aurrekoa, mea pixkat ona ekartzea izango litzateke, eta zer aldaketa eman beharko lirateke hori sustatzeko. Ez soilik akademian edo unibertsitateetan, gizartean ere, ez pixka eta nola ikusten duzun kontu hau. Eta bestetik, zuen praktiketatik, zuek ikasitako horretatik, zer da nazio mailan aplikagarria, nola egin beharko genuke? Galdera zailak ere. Bai, honek ematen dugu, bertso saioaren, nondik hasi. Nik alde batetik esango nuke, unibertsitatean badaudela gazteak, baina ez daudela gazte guztiak. Eta hori dela, agian, lehenengo kontuan hartu behar duguna. Unibertsitatean daude gazte batzuk. Bai, da gainera, gurean daude gehienak ereduan ikasi dutenak. Eta badaukagu aniztasuna, baina anistasun txoa daukagu. Txikia. Konparatuta ikuspegi orokorrarekin, bai? Ordan hori da ahaztu ezin dugun zerbait. Iruditzen zait, momentu oso berezia dela. Egia da unibertsitaterako sarrera eta hori moduan beste momentu batzuk ezin dugula ahaztu badirela muda momentuak. Eta horrek esan nahi du, unibertsitateok kontziente izan behar garela, gure era datozenean ikasleak oso momentu berezian datozela. Oso momentu berezian datoz maila vitalean, oso bizitzako momentu berezia da, esperientzia berriak bizitzera datoz, lagun berriak egiten dituzte, oso gauza berezia da, edo gure ezaugarri bat bada, gure esaten duenak, kasu honetan ari naiz unibertsitate ez orokorrean, geografikoki leku desberdinetako ikasleak elkartzen dira, gurean. Eta elkartzen dira lehenengo momentu horretan, eta hor sortzen den harremanak baldintzatzen ditu 4 urte, eta askotan bizitzako harreman, eta horren kontzientzia izatea, uste dut badagokigula, eta ez dakit beti badugun hizkuntzaren, txamponaren alde batera edo bestera, mugitzeko erantzunkizun hori badaukagula. Eta erraza da esatea diskursiboki, baina gero horrela egitea ez da erraza. Ze horrek eskatzen du plangintza bat, eskatzen du gakoiek argi izatea, eskatzen du oinarri batzuk, eskatzen du, eta agian gure kasuan baditugu abantaila batzuk, besteak beste ofizioak ematen dituena. Irakasle izateko, kurrikulumak dio, izan barzarela, niretzat oso erraza da, ikasleen aurrean justifikatzea zergatik landu behar duten, zergatik egin behar duten euskara, zergatik gaitasun bat, beste testuinguru batzutan, bagian hori ez da hain erraza, orduan bilatu beharko genituzken moduak hori posible izateko. Eta gero uste dut, unibertsitateok daukagun beste erantzunkizun bat dela ikerketarena. Ikerketarena gakoiek identifikatzen, esperimentatzen, emaitzak aztertzen, zer funtzionatzen duen, zerkez. Horren inguruko
begira da beste leku batzuetan, ez? Nazioartean egiten diren gauzak ikusten, usaintzen, horretan badaukagula erantzunkizun bat. Hemendik zer eraman daiteke beste testuinguru batzuetara? Hombre, garbi bai hezkuntzara, oroar, eta nik esango nuke baita lan mundura ere. Osa, badagoela horrez, bi noranzko profesioan pentsatzen, ez dakit nola esan, edo bizitzarako ze kompetentzia beharko dituzten linguistikoak ere, hori gutxitan pentsatzen dugu. Osa, gutxitan pentsatzen dugu gure ikasle hauek etorkizunean ze baliabide beharko dituzte, gaitasunaz gaindiko ze baliabide, beraien, ez dakit, herritar, langile, guraso, bestelako funtzioetan aritu behar izateko, ez? Eta horretan ere uste dut pensada bat behar dugula. Ez dakit olan, harin, ez dakit erantzun dezu da ondo. Bai, noski baietz. Bai, Igor, bueno, zure hitzartzen batez ere parte hartze ereduei buruz aritu gara, baina, bueno, burura atorkigun beste galdera bat hau izango litzateke, ez? Nola gobernatu dezakegu mugimendua? Taupa Euskaltzalen mugimendua ezagutzen duzu, badakizu, Euskara Elkarteak direla kide, lantalde profesional bat dagoela, eta erabakiak hartzeko organoak baditugula, ez? Zuzendaritza batzordea dagoela, eta, bueno, batzar orokor bat ere badagoela, ez? Funtsean, azken finean erabaki horiek Euskara Elkarteen esku daudelako. Egindako aldaketarekin mugimenduko kide izateko aukerak zabaldu ditugu. Eragile aktivista izateko aukera desberdinak eskainiz, parte hartzeko aukera desberdinak eskainiz, eta mugimenduko kide izateko bide berriak proposatuz, ez? Taupa Euskaltzaren mugimenduak bere helburua baldin bada gutxienez hiztun eta eragile aktiboak saretzea eta biltzea, ez? Garrantzitsua iruditzen zaigu proposamen kanala igual norabide bakarrekoa ez izatea. Proposamenek alderantzizko bidea egitea ere garrantzitsua iruditzen zaigu, batez ere kidetasun hori lantzeko, ez? Guztiok kide garela sentitu dezagun gutxienez. Hemen erronka berri bat dugu. Izan ere, erakundearen erabaki organoak daude batetik, eta bestetik, erabakietan parte hartzeko espazioen garrantzia, igual garrantzi pixka subjetiboa da, nire ustez importantea da, baina garrantzia, azken finean. Galdera zuzenak zuretzako edo. Gaur egungo gizarte mugimenduetan zein da joera gobernantzari dagokionez, horren inguruko zeozer, eta gobernantza ereduetatik zer iruditzen zaizu aplikatu dezakegula Taupan? A ber, uste dute erantzun guztiak erantzun bat ematekotan ondo pentsatu behar da, eta klaro, erreza da zeozer gauza ezatea, eta egia da batzuetan improvisatu aldugu, baina antolakuntza behar du ondo pentsatzea erantzuna. Beraz, denak dira galdera zailak, batzuk abstraktuak dira dago, eta hau oso konkretua delako. Horrezatik, ardurarekin esango nituzke gauza batzuk, baina seguruenik beste gauza batzuk ere esan algo nituzke. Orduan, Groucho Marx bezala, ados ez bazaudete, seguro beste erantzun bat izango dugula. Baina, pentsatzeko eredua gogorra eta eredu likidua. Eta alde batetik, tokiko elkarteak, elkarteko Taupako teknikariak eta Taupako zuzendaritza. Eredu erreza da, asanblada eta kitxo. Orain, beste esparru bat agertzen da. Eta ez daude antolatutak, baizik eta norbanakoak dira. Elektroi libreak dira. Nola kudeatu dagoen antolakuntza, gogorra zen nahi dut Baumanen hitzetan oinarrituta, argia, kokatuta, lurraldeetan oinarrituta, idazkaritza, zuzendaritza, asanblada, teknikariak eta kitxo. Eta hemen bapaten elektroiak. Orduan lehenengo galdera izango litzateke, elektroi horiek ustartzeko dinamikak eta egiturak antolatu beharko ginateke. Nik pentsatzen dut, irekitze eta itzi prozesu horretan, baldin badaude lan egiteko esparru
estrategikoki hautatutako batzuk esparru horiei forma antolatuta ere eman. Agian forma hori likidoagoa izan daiteke, ze azken finean lurraldeetan oinarritutako elkarteak ikusten dira errez, herrietan, errekalden. Baina agian bizikletaz edo kirolarekin eta euskararekin lotura dauzkaten elektroi libre horiek elkartzeko zailagoa izan daiteke, ze batzuk egon daitezke leku batean edo bestean. Baina hala edo nola, nik esango nuke, esparru honekin lotutako ekintzak antolatzeak eramaten gaituela antolaketara. Orduan, elektroi libre horiek ez hain libreak izateko, baizik eta gidatutak izateko ekintzak baldin badaude, ekintzak hori bideratzeko antolakuntza eredu bat egon daiteke. Orduan, egongo da, lurraldeetan oinarritutako esparruak, orain arte zeundenak, baina gero sektoreka antolatutako beste esparruak. Eta esparru horiek agian jarraitzen dute denborarekin eta lotura daukate asanbladarekin edo antolakuntzarekin, hori zuek erabakiko duzue, vale? Baina agian denborarekin desagertzen dira eta beste batzuk antolatzen dira. Eta asanblada izan daiteke momentu bat pentsatzeko zeintzuk izango dira aktibatuko ditugun urrengo esparruak, zeintzuk utziko ditugu ez daukatelako biderik, eta hori da frustratzen den gauza bat ustea jarraitzen frustratzen baino. Orduan, han nik esango nuke, eta Ipar Euskal Herrian Garapen Kontseilua antolatu zudenean, Garapen Kontseiluan zeunden kolegio batzuk. Eta batzuk ziren hautetzien kontseiluak, hautetzien kolegiokoak, hautetziak, Baina gero zeunden elkarte ekonomikoak, eta gero zeunden elkarte kulturalak, eta gero pertsonai famatuak edo, pertsonai izanguratsuak. Hemen nik kolegio bi mota ikusten dut. Alde batetik, lurraldeetan oinarritutako kolegioa, eta ara asanblada eta antolakuntza esparru bat, eta baita ere sektoreka antolatutako kolegioa. Eta hortik biak uztartutak. Erreza, ez da? Ez, baina dinot, pentsatu behar dela eredu likidotasuna mantentzen duen eta likidotasun horrek ematen dizun mugitzeko aukera eta zabaltzeko aukera, baina baita ere enmarkatuta eta era honetan marko antolaketa bat baita ere. Eskerrik asko, bai, galdera bezain zaila, gutxienez. Bueno, ez dizuet parterik eman erantzuteko, ze galdera nahiko zuzenduak dira, nahi baduzu ebain zeo zer gehitu aurretik egindako galderei buruz, bestela badut beste bat. Erraza, ezta? Super. Vale, orain bai. Bueno, denboraz oso ongi goaz, hitz egin lasai. Mai ingurua iztego azkenengo galdera bat luzatu nahi dizuet hiruoi, orain bai, izenburura salto egingo genuke. Milaka aktibatuko bagina, zertarako gai izango ginateke? Nahi bauzu orain erronda handik hasi. Handik. Bueno, milaka ja bazaudete edo bagaude edo gaude antolatuta, hori lehenengo gauza. Horren arte beti uste dute masokismo puntu bat dagoela, ezta? Beti txarra irudikatzen eta nik uste dut baita ere eman beharko geniokela aukera erakusteko orain arte zenolako gauza potenteak dauden gure herrian eta esparru guztietan eta mundu mailan konparatuta Euskal Herriaren egoera, bueno, pues zakit postekoa den, baina behintzat desberdintasun eta berezitasun batzuk ditu, ezta? Berez, lehenengo gauza ikustea edo erakustea milaka pertsona daudela lan egiten milaka esparruetan, auzoetan, auzo elkarteetan, herri mailan, nazio mailan, sektoreka, eta batzuetan, agian, bizitza oso azkar doanez, ez daukagu denborarik gure ondoan dagoenarekin eta egiten duena ezagutzeko, konpartitzeko, orduan, milaka bagaude, baina agian ez dugu ikusten hainbeste horrela gaudela.
Nik uste dute horretarako beharrezkoak direla orain arte aipatu diren ekimenak, ezta? Soziogramak eta antolakuntza irudia izugarrizko garrantzia dauka mundu honetan, ikusteko asko garela eta gauza askotan gaudela, ezta? Nik uste dut, gero, milaka horretan aniztasuna egongo balitz, hori ez dakit euskaraz nola egiten den, baina zatien gehiketa osoaren baino gehiago lortzen du. Kukutzan baita ere hori gertatu zen. Nik uste dut kukutza ez zen bakarrik leku bat egiteko gauzak egiteko leku bat, baizik eta bihotz bat. Eta nik uste dut milaka horren ustarketa, edo orain arte elektroi libre horiek lortzen bat, baina kukutzarena erreza zen zezken finean eraikin bat zen. Orduan errezagoa da eraikin baten taupadak entzutea, agian forma fisikoa ez daukan beste gaietan zaudetenok erakustuko ez da, gaizki azaltzen ari naiz, baina esan nahi duena da, hala edo nola, jende asko eta jende desberdin asko gauza asko egiten baldin baditu, lortzen dena da batuketa baino gehiago. Ez da bakarrik hau gehiago eun, baizik eta agian 1000. Orduan, honekin esan nahi du milaka aktibatuko bagina, seguruenik, olako bihotz potente bat ikusiko genuke, eta nik uste dut ikusten dela. Baina agian, batzuetan bihotz hori ikusteko, gehiago ikusteko beharra daukagula. Emozioak han izugarrizko eragina daukate. Azken finean ikusten duzula zu ez zaudela bakarrik. Eta nire ustez, milaka aktibatuko bagina beharko genituzke konektoreak ikusteko elkarrekin gaudela. Berriro trampera noa, baina bere txapela, edo bere zera hori jartzen duena, da konektore oso potente bat. Eta hori, agian, ez dakit, orain irakaslearen, politika zientziako irakasleen mamua agertzen da hemen, baina populismotik agian ere gauza asko ikasi aldugu. Populismo zer da? Utzezko signifikante bat, erderaz, signifikante bazio bat, eta signifikante bazio hori bete, zerekin, kate batekin. Orduan, milaka horiek konektatu behar ditugu. Eta konexio horri irudi bat eman. Euskara bai, ezta? Orain dela 50 urte egin zena. Bai euskarari, barkatu. Oraindik daukagu buruan irudia, ezta? Horrezetik esan nahi dut, milaka aktibatuko gai gina, gauza asko egiteko gai izango gara, baina ez da bakarrik aktibatu, baizik eta konektatu. Eta konexioak, eta ja izilduko naiz, ez dira bakarrik objektiboak, baizik eta oso importantea da konexio subjektiboak lortu. Eta konexio subjektibo horiek ematen digute aukera bat, eta da jolasteko 1000 bide. Eta agian 1000 bide honekin batean zuzenean baldin bagoaz eta lortzen badugu gauzak ez dakit nola azaldu, baina agian izugarrizko potentzialitatea, ez dakit nola azaldu, baina nik uste dut kukutza izan zen hori, konektore hori, simbolo bat, ez zen bakarrik eraikin bat, zen bihotz hori, kukutzako ikurriñan agertzen zen rekalde por kukutza bihotz horretan, ez zen bakarrik okupazio irudia baizik eta okupazio irudia bihotz batekin, konektoreak, subjektiboak behar ditugu. Ikusi duzue galderak inkretxendo joan direla, konplexutasunean. Ez dakit, nire badatorkit ideia bat, gure abenturaren hasieran asko aipatzen genuena, eta zan irudikatzearena. Ez bakarrik amestearena, amestea baino gehiago irudikatu. Irudikatzea zer den posible.
Zer, gero gaur ere momentura ematen esan da ez, oso baikorra garela euskararen, eta ez dakit, beste testu inguru baten izango da. Zer nire testu inguruan, baikortasunetik, askoz diskurso eskor gehiago entzuten dut nik euskararen inguruan, baikorra baino. Bai? Eta momentu batean, haserretik agonia deitzera iritsi ginen, momentu batean. Ni momentu batean erabaki nuen begiratu gazteak. Zuek erabaki baduzu, euskara desagertu behar dela, ados. Nik onartzen dut. Eta hori erabaki nuen egunean, kendu nituen 5.000 kilo motxilatik, eta esan nuen, bueno, bale, oin agonian gaude, baina ondo pasatuko dugu. Konforme, erabaki duzu, orain, guazen ondo pasatzera. Eta niri behintzat jarrera aldaketa horrek, aktibazioarekiko, rekonektatzeak nire 18 urteekin. Esateak, bueno, nola zen hau, nola zen ondo pasatze hura, nola zen euskararekin disfrutatzea eta ez egotea beti ere gaztelania hitz egiten dute 150, 148, ama, ezket haude nola ez, eta niretzak hori bada gakoetariko bat, bada taupadare ez, ideia hori ez, emozioaren ideia hori nola egiten dugu. Eta hori transmititzeko gai gara, ez angustiatik, ez zigorretik, ez kezkatik bakarrik, hori ere badago, eta batzuetan oso nago ikasleekin, baina ikasle momentu baten, nik esaten diet, gelditze zaidan autu bakarra da txakurraren zer egin behar dugu, nola egin, badago, baina azarre hori adierazteko bidea eukitzeak ere, ez? Sortzen duzunean testu inguru konfiantzasko bat laguntzen du, eta iruditzen zait, igual, mila horien aktibazio horren nolakotasuna ere babala. Zer egingo dugu aktibazio horrekin? Nolako aktibazioa irudikatzen dugu? Ze aktibazio nahi dugu? Aktibatzea bakarrik, ala aktibatzea nola? Eta hor badaukat nik zer emango digu aktibatzeak. Nik hau esaten dut, baina ni momentu honetan aitortu dezadan militante hau ezin naizela. Hori, eta nire ingurukoak militante izan daitezen etxean. Horiek dira nire militantzia esparruak. Bai, baina Euskara Elkartean ez naiz militante, ez Kultur Elkartean ez naiz militante, nire militantzia eremuak horiek dira, ez? Orduan, nola egingo dugu militantzia ezberdinak bizitzearen eta ez kulpabilidadetik. Askotan bizi dugu hori, kezkatik edo ez dakitez, horren inguruan. Orduan, nola zer milaka aktibatuko bagina, zertarako gai izango ginateke. Baina milioika aktibatu behar gara. Ez, milaka, nik hori baino gehiago. Ez, gustatu zaitazko, uste dut, Igorzuk aipatu duzula, ez? Txikira jokatu, baina, bai? Eta askotan da hori, ez? Nire helburuak dira txikiak, nik nahi dut eragite hauengan, baina nire ametsa ez da, hau? Nire ametsa da, ez dakit, baina ia aitortu gabe, guazen, eginaz, ez? Poliki, hauek hemen da hauekan, eta uste dut, kalidadezko aktibazio hori nola ere, hori ere importantea dela. Ez bakarrik egin, baizik eta egiten den hori horrek utzi dezala, ez? Utzi dezala zerbait pertsonengan, esperientzia pertsonal horietan. Utzi dezate, ez? Eta agian momentu baten, bizitzako momentu baten desaktibatuko dira, zerbaitegatik, bizitza horrela delako, baina bilatuko dute aktibatzeko modua. Nonbait, nolabait. Parkea aipatu duzu. Nik parkean euskaltzale aktiboa naiz. Gurasoekin, umeekin, eta egiten dut jarrera batetik. Etorri berri den gurasoari harrera egiteko moduan, kontatzerako moduan zergatik gure herrian euskaraz hitz egiten den, zergatik bere umeak euskaraz ikasi behar duen, etorri berri den umeari hurbiltzea eta
ipuin kontalariaren ipuina ulertzen laguntzea, horiek ez dira aktibazio solidoak, baina dira momentu bateko aktibazio solido baten aztarnak edo. Gure aurreko ikasturtean egin genuen prozesu horretan, erantzuten genion galdera bati zela zein da gure hortzimuga, ez? Ze orain dela 60 urte, euskararen aldeko borroka zen gure seme-alabek, euren bizitzako esparru guztiak euskeraz bizi ditzaten lan egingo dugu, eta sortu ziren ikastolak, euskara batua, edabideak, eta klaro, orain zein da urrengo hortzimuga, printzipioz guri dena, guri hitz egin da, Bilbon jaio den, ereduan ikasi duen, guraso euskaldunak dituen, gaztea den ikuspegitik, dena eman zaigu euskeraz eta hala ere ez dugu egiten. Eta horrek behar zuen, edo behar du arrazoitu edo, ulertu behar dugu, ez? Orduan, batetik hortzimuga bat beharko genuke, nik uste estrategia amankomun bat izateko eta norberak bere esparrutik dela euskararen aldeko zera oso argietatik, euskara elkartetatik eta baina baita ere pentsionisten mugimendu, esan nahi dut, jai batzordetan, pentsionisten mugimenduan, osasungintzaren aldeko mobilizazioetan horrere ari da euskararen aldeko lan bat egiten norbera bere intuizioetatik, orduan, hoiek aktivista, militante guztiek norabide berean lan egiteko estrategia bat, eta, erantzuna, nahizelako apur bat, metodologika, zertarako gai Euskal Herrian euskaraz bizitzea posible egiteko gai ginateke, uste dut. Eskerrik asko, Maialen, eskerrik asko hiruoi parte hartzagatik azkeneko mahai inguru honetan. Azkeneko hitzak izarokotako ditu, eskerrik asko. Bai, lagunok gaurko izan da guztia gaurkoz. Hemen entzun eta bizitakoa baliagarri izango zaizuelakoan gaude. Euskararentatik ala biziko kontua da herritarrak aktibatu eta erabilera handitzea. Eta hori dugu datozen urteotan erronka. Euskaradunen sare indartsu eta komunitario bat eraikitzea. Ez dira hauek nahiko izateko garairik onenak, agian, baina herri honek askotan demostratu du zertarako kapaz den. Hortzak estutu eta lanean hastea, lanean segitzea dagokigu, orain euskarak gure hizkuntzak behar gaituelako. Eta ez nuke amaitu nahi, taupada antolatzeko burubelarri lanean aritu diren lankideen, izlarien eta herri zabiltzatunen lana eskertu gabe. Biba zuek, besarka da bana eta hurrengo arte.